batu ditzagun arrazoiak, bihotzak eta eskuak. Abenduaren 24an, mobilizazio isila Tolosan. Giza eskubideen alde, dispertsioa amaitu. Dispertsioarekin amaitzeko sare herritarra ehuntzera goaz. Zu eta ni. Dispertsioarekin bukatzea posible da. Ezberdinen artean lortuko dugu. Bai, ongi entzun duzu. Giza eskubide guztiekin bat egiten dugulako. Ni ere banua. Zuek eta gu. Dispertsioarekin amaituko dugu. Ni ere banua. Bertan ikusiko gara. Abenduaren 24an arratsaldeko 7:00 gutxitan Tolosako Triangulon.